Ze leku lasai den hau, eh? Ni egia esan ez dut ohiturarik hemen etortzeko. Ja, nik ez da ez nuen ezagutzen, baina mein mintza lagunekin etorri nintzen eta ordundik ba, askotan etortzen naiz honera. Hori da, zer da zehazki Mintzalaguna? Eske interneten ikusi dabilen bideo batean ikusi zaituztet, baina ez dakit zer den. Ba, esango dizut, zer jakin nahi duzu? Hemen Iruñerrian, karteletan, jartzen du Mintzalaguna. Baina gero bideoan, Mintzalaguna, Solaslaguna, Berbalaguna, ez dakit. Hori desberdinak dira? Bai, ba guztia dira mintza praktika programak, baina lekua edo eskualdearen arabera, ba izen bat edo beste hartzen du. Berbalagun, solaslagun, mintzalagun. Baina zehazki zer dira mintza praktika programak? Ba begira, lehen mintza praktika programa Donostian sortu zen, 1993garren urtean, Bagera elkartean. Eta ordundik, ba, uste dut 7000 mintzalagun inguru gaudela Euskal Herrian barna, sakabanaturik dauden, ba, egitasmo desberdinetan parte hartzen. Mintzalagun programa, ba, euskaraz aritzeko uneak eta guneak sortzen dituen, ba, egitasmo bat da. Ah, bale. Orduan, euskara ikasten ari direnek, euskara praktikatzeko lekua dira. Bueno, lekua baino gehiago nik esango nuke, ba, taldeak garela. Ah, bale. Eta ez da soilik euskaltegitan goiko mailetan daudenentzat, eh? Edo norentzat, ikasle horientzat, ba, euskara jaso dutenentzat, zaharrak, gazteak, bertakoak, etorkinak. Hor dena nahastuta. Bueno, a ber, denak nahastuak ez, ba, egiten dena da, astean behin elkartzen gara, bost-sei lagunetako taldeak sortzen dira, eta kontuan hartzen da, ba, zuk aukeratutako ordutegia, zaletasunak, euskara maila. Gu adibidez, taldean sei lagun gara. Jaione, Xabi, Panpi, Ainara eta gu biok. Nik euskara aspaldian ikasi nuen euskaltegian. Eta honek euskara jaso zuen etxean. Bai, eta hau taldeko bidelaguna da. Ba, bera normaltasunez euskaraz, ba, bizi dena. Bale, ongi. Orduan, bidelagun hori, osea, zu, besteen irakaslea zara. Ez, ez, ez. Asuntoa da, ba, astean behin, ordu betez gurekin euskaraz aritzeko prest dagoen beste taldekide bat da. Ah. Hori da, ni ez naiz inoren irakaslea, mintza praktika programan ez dago irakaslerik, ez da eskolarik ematen. Honen helburua gehien bat, ba, euskaraz aritzea, euskararekin ohitutzea eta denok dugun lotsa hori kentzea da. Ah, bale, ulertuta. Orduan, euskara gehiago hitz egin nahi duten, bost edo sei laguna eta gero bidelagun bat. Hori da, bai. Ah. Jo, ze jatorra zarete, no? Bidelaguna. Bai, egia esateko, bai, sekulako ekarpen egiten diote euskarari. Eta gu, animatzeko beti prest. Animatu, lagundu, ba, izadi, berriro ere esker mila. Ba, ez da beharrezkoa, Carlos. Bai, baina zehazki zer egiten duzue bidelaguna? Bidelagunak azkenean bideko lagunak gara, hitzak dioen bezala. Bai, laguntzen gaituena. Trabatzen garenean, mingainatik tira egiten duena. Eta beti hitz bat edo besteak bera nola erabiltzen duen. Ba, zuzenketa batzuk ere egiten ditu, baina beti, ba, modu positiboz, eh? Ba, esaldiak moztu gabe. Eta non elkartu zarete? Non elkartzen gara? Ba, taldearen arabera. Hori normalean taldeak berak erabakitzen du. Guk normalean kafe bat hartzen elkartu ohi gara, baina eguraldi ona egiten duenean ere, ba, paseíto batzuk ere ematen ditugu. Oh, ze ongi. Eta baita ere, ba, beste mintza lagun batzuekin ere ekintza osagarrietan elkartzen gara. Ba, adibidez, ba, ikastaro desberdinetan, bisita gidatuetan, afarietan, eta noizbehinka Euskal Herriko beste mintzalagun batzuekin elkartzen gara. Eta bertakon beti, ba, aukera dugu, ba, beste hitz batzuk ezagutzeko eta ikasteko. Ah. Bai, ni iaz, adibidez, ba, mintzakideekin, ba, sagardotegira joan nintzen. Hor, Bai. ba, Donostiko, Tolosako, Baztango, Hondarribi eta Irungo jendea ezagutu nuen. Bai. Eta gero, hurrengo hilabeteak, mintza egunera joan ginen, eta oso ongi pasa genuen. Jo, ze ongi. Izena eman behar dela esan duzu, ez da? Zer, animatuko zara? Jo, ba, egia esan oso interesgarria iruditzen zait. Agian proba egingo dut. Merezi, ez da? Bai, Zalantzarik gabe, merezi du. Nik zu bezala aspaldian hasi nintzen. Ez nuen norekin hitz egin eta lotsa ematen zidan hitz egitea. Baina orain, ja, eroso sentitzen naiz. Egia da, hasi zinenetik pila bat nabaritzen zaizula, Carlos. Orain euskara gehiago, gehiagotan eta gehiagorekin erabiltzen duzula. Ba, hau guztia entzunda uste dut animatuko naizela. Ah, ba begira, nik badut hemen motxilan uste dut esku orri bat, aber topatzen dudan. Ondo, bai. Nik bidaliko dizut, ba, esteka, ba, izena emateko, internetez. Bi aukera dauzkazu, edo esku orria erabiliz, edo online, ez? Ah, primeran. Ba, animatu, ikusiko duzu ze ongi pasako duzun gurekin. Bai, ez zara damutuko.